tokiko jasangarritasuna zari bagara, Vitoria Gasteiz Green Capital 2012 erreferentea da bai Euskadin, bai Europan. Tokiko jasangarritasun adierazleek, hiriak zer lortu duen erakusten dute hainbat esparrutan. Hala nola, biodibertsitatean, hiri mugikortasunean, eta tokiko produktuei nekazaritzako elikagaien estrategiaren bidez emandako bultzadan. Eraldatzeko ekintzaren adibide argia da, Eraztun Berdea sortu izana. Hiriko periferiaren balio ekologikoa eta soziala berreskuratzeko diseinatu zen, eta hobetu egin ditu bertan bizi direnen osasuna zein bizi kalitatea. Eraztun hori funtsezkoa bilakatu da, hiria inguruko mendiekin lotzen duelako, batetik, eta hiriaren barruan ere pasabide jasangarri gisa funtzionatzen duelako, bestetik. Gainera, udalak hiria berdetzearen alde ere egin du, ekosistemetan eta haien inguruko zerbitzuetan oinarritutako konponbide naturalak erabiliz. Hornikuntza eta erregularizazio zerbitzuak eta kultur arlokoak gizarteak dituen erronkei erantzuteko, hala nola klima aldaketari, elikagai segurtasunari eta hondamendi arriskuari. Vitoria Gasteizek garbi du zeren alde egin nahi duen, ze helburu dituen, eta horiek lortzeko ari da lanean. Karbonoari dagokionez, hiri neutroa izan nahi du 2050. Urterako. Horretarako, trantsizio energetikorako udal estrategia tasutzen hasiak dira. Udalerria aitzindaria izango da gai horretan.